Jon Fabalanani, markinarra, da IMH-en inaban lanbideko kurso bat, montadore izeteko. Da, bueno, inaban lehenengo elektrizista egin deneuken, bai biharra eta hori bai, modulu bai, superiorra. Da, bueno, Ameriketatik etorri nintzen pelotatik, biharra topetan laguntzeko modu bat, neure gustoku duan arlo baten, abixetuko nahan kursillo egin, da ia suerti zegoen. Orduntxe lanbile hasteko neuen, baina uste lagun baduk eta hemen maixo, da berak esazten kursuk eta dugu zela, eta lehenengotik apuntu nintzen, ia suerti probeta. Kursu itxeko intensiño izala, lan mundure sartzeko laguntasun bat modun izeteko bai eskoli eta neure ikasketakin. Honek kursu gatzen lagunduzten bai fresketan apur bat, lehen ikesi nabana eta hainbeste urte kanpun dagoen da galduna bana. Eta gero gauza barriz egizten, tornu fresak, mekanika asuntu batez be. Eta gero horrek kurrikulun hori pintxe hori kursu jotela. Eta zan predispuesto negoela ikesteko mekanizago asuntuen lagunduzten bertan momentuen kursillo inabanin. Eta horretzen aukeri emoztien geisha ikesten juteko. Makinetan ebili praktika asko zeutu, gero maizu gaurepe lehen biharra indeku di. Horrar luen, orduan bagixe laneko esperientzizie, reflejetan hori geure duden arabera espliketan. Orduan eskuz hartu batzen nire makinetan batez be, holantxik ikesteko modu honena bintzete nire ustez. Gero dagoen ez aukeri, praktiketa bialdu eta haurek eta laguntzetzuen ez biharra topetan, aukera hona lan modure sartzeko eta noberak nire daben biharra egin. IMH behentzun dugun eskola hona zela, bera pesatezten oso ondo duguzela horrek kursuk eta gauzak eta, bueno, argi zoen nintzen dugun zer galtzeko, hasi probau da ondo urtean.